hitzak balioaz dutenean oihu egin beharra dagoelako eta oihu egin behar dugulako. Eta honen bitartez ere saiatu izan gana da, alarma dosi gehigarri bat edo eranztea, gaur egun Gazan bereziki eta Palestinan bere orokortasunean pairatzen duen egoerara. Gogoratu behar dugulako eta hau da importantena, 73.000 eraildako dauzela gaur egun Palestinan. Eta gogoratu behar dugulako gaur egun importante hau dala, 250 inguruko kazetari akatu dituztela, hemen kazetari batzu zaudete, zuen lanbideko eremukoak direzenak. Gogoratu behar dugu une honetan, UNICEFek esaten duela, 73.000 hildako horietatik, ia 20.000 umeak direla, hori da importantena. Eta horreri, hitz bat erantzi bat zaio. Gernikako herriak hitz horreren jabetza eta ezagutza badaukona, genozidio. Eta genozidio gelditzeko ezinbestean aurrera pausoak egon behar dira. Ausardiz, bateratasunez, kontsentsuz, baina ausardiz, bebai, pauso horiek emoteren beharra dugu. Herritarrak horren jakitun izan da baitere aurrera pausoak eskatu behar ditugu. Eta aurrera pauso horiek alden neurrian ahalik eta modurik bateratunean gauzatzeko indarra egin beharra dugu. Nola gogoratu liteke genozidio bat? Nola gogoratu herri baten suntziketa sistematikoa? Basakeria, masakrea, tortura, nola gogoratu? Eta bai, egunetik egunera terribleagoa da sarraskia. Zer da ba genozidioa etengabe gordintzen doan erabateko suntziketa ez bada? Oihu lazgarriak isiltasun jasanezin azkenerako. Eta hemen, Palestinatik urrun, hitzak ere isilik daude, utzik. Genozidio, sarraski, masakre, suntziketa, tortura, basakeria.